Mikel González de Martín, Gontxa esizenez ezaguna dan futbolari arrasatearra, gaur egun Zipren dabil jokatzen, AEK Larnaka taldean, eta debagoiendarrak mundutik tartien parte hartzeko gonbidapena onartu dozku, baina behakin konekta horretik kokatu dezagun munduan nun dauen Zipre. Mikel González, arratsaldeon. Berdin, arratsaldeon. Zemoz dana? Ondo gabiz. Bai. Esan du, sarreratxuan esan du, ezta? Zipre biziza dela, Larnaka irixan, okerrez banau, jokatu bentzet horrekin duzu, bizi bertan. Bai, Larnaka irixa da, Txipreko hirugarren handixena, eta bai, taldia amengu da, eta bizi hemen bizi gare, bai. Zemoz, ja, bigarren urtera bidian ja irira egokituta, irira eta herrialdera? Bai, egisa esan, bai, oso herrialde eta oso hiri errusiak egokitzeko. Eta, bueno, hau bigarren urtia da, urte terdi guretzamen, eta bai, ni bai familia, bai, eskalaguna bai umia eta anok oso egokitzu da, oso errusia da, ez da txikitsua da, bai irisa eta bai herrialdia, eta bai, erosu. Ez dakit, ze berezitasun dako? Larnaka bera zelakoa da irisa txikina, suponitzen dut, esan duzu? Ba, Larnaka irisa esan, Larnakatik minutela bizi gare, eta Larnaka hori 2.000 biztanle dutu itxu, turismotik asko bizidan irisa da, azkenien, bueno, etxeia gutxitxu egertzen duzu, ez? Baina, bai, udazazoia hemen martxoan hasten da, eta ontxe, zaro arte gutxu gara irten du, ez? Azkenean eguraldi xa bai izten du udazazoia hori lusatziak, eta ikusten duzu bizitasun asko, hori, turismoa detik geixen bat, kanpoko jende asko, bai Rusua, bai Amerikarrak, bai gero amengo herrialde, bai Israeletik, Libanotik, kristoneko mugimendu dauke. Eta, Mikel, herrialdiai dagokizunez, Zipre bera, ez dakit, zelakoa dan, berezitasuna bakit dagoela bi zatitzen moga manatuta, ez da? Iparraldia da Turkiarra apur bat, eta hegoaldia Greziarra edo, zan leke? Bai, azkenien, bai, nik uste dut kristoneko berezitasuna da, ez? Azkenien oso arrarua da estatu bat bi zatitan manatuta egotia, zentu horretan. Egisa da, hau 1960an kolonia bat zan, Inglaterrako kolonia bat zan, eta gero, bizizien grekuak, turkuak, armenioak bai bizizan ziren, eta gehiengua bai zala grekuak ziren gehiengua. Eta orduan egon zan estatuko kolpe bat, grekuek zauriena, Grekuko armada, Greziako armada, eta 5 egun ostien Turkia sartu zen, jarri zagoen hemen fronteria, eta geratzen da iparralde osoan geratzen da Turkiako iparraldeko errepublika deitzen da. Isa Europak ez dagoela onartzen, baina Turkia bai, eta gero hegoaldia, Txipre da, ez? Txipre greko txipriotak die. Baina hemendik 5 minututa fronteria dauketzu, beste txampon motoa dauketzu, beste kultura bat dauketzu, eta oso kuriosua da. Baina, eragiten dutzu horrek egunerokotasunean, hau da, zeue problema barik sartu zeke beste aldera, edo? Keba, arazo barik. Azkenien bebai, hori, kuriosua da, eta nuizien behin jendia etortzakatu nian bizitan edo, juten gare eta ez dugu ningu arazorik, ez? Baina, esan duzun moduen, azkenien bai da uste berezitasun handixena. Eta, hori xa bendala gutxikua da, 1974 eta ikusten die hiri bat dagoela abandonauta, gerra hostien horan geratu zala, eta bauko bere esterma badauke, ez? Hori da. Herrialdian gastronomixai dagokizunez, ez dakit kultura diferentzia hori garten dan, zer da horko janari tipikoa adibidez? Hemen oso tradizionala suplakixa eta hola handie. Suplakixa da okela bai
Arkumiana, o bai Txerrixana, edo bai jartzen hola makil batzun barruen eta sartzen dabe amingo parrilla horretan, eta gero laba tradizional bat daukide bai dela, poliki sukaldatzen dana, eta guai geratzen dela, arkumia gixen bat. Gixen bat, niri asko harritxuzten, ez daukila variedade asko arrainakiko, azkenean ikustuzu, laba bat izen da, ikustuzu arraina lekuan eta dikauki duzula. Ni etorri nintzenean, nire ignorantzia barru horretan, ez daukotzu variedade askoik. Eta niri jana asko guzti da, ensala asko itzen dabe, gaztaia bebai, gaztai tipikoa jalumixea itzen dabe da, gaztaia, golan frigiduta, apurat, aldea de dira estetik, golan apurat frigiduta, hauntz esfixia ziniakua, eta gisa esan, ez dakitz, hori da tradizionalena. Oso ondo. Ja apurtxo bat zeure ogibidera edo futbola hartuko dugu izpide. Ja bigarren denboraldixa AEK Larnaka taldian. Zer moduz? Ondo, gisa esan oso posik aurre gurtian etorri nintzen eta hasidatik, hasian badutu bildurra zatozenean, beste herrialde batera, ez dituzu hainbeste kontroletan, baina ondo, segitxuan etorri nintzen, bigarren gatu nintzen aurre gurtien, Europa jolastu dut bai, eta kluba hasten dauen kluba da, oso funtzionamentua oso antzerako dauke hango klub bati, eta egisa esan, erresi izan da, oso erresi izan da, ez da oso ondixa, ez aldego asko besta ez dauzkegu, baina igertzen die, eta egisa esan, ondo, oso positibo. Zeu pertsonalki ez dakit integraiteko eta alasorik eukidozun? Ez, ke ba, egisa esan, hona etorrenetik referentzi asko eukin itxun, haitxik jolastutako lagun batzukan jolastu zabien. Gero bebai, natzaile euskalduna da, kirol zuzen da isa bai euskalduna da, eta gero taldian 11-12 dakixe gazteleraz. Azkenean horri bai, sartzen zarenean, erresa bitxentzu ez. Gero gisa da, ez daukutzula aukera gutxi daukutzu inglesa hobetzeko, edo grekua hobetzeko. Baina, saiatzen gare. Baina ez oso erresa. Aurrera begira, aurkeaketako moan orduan edo zer? 34 urte inditxut eta beste urte bat dauken kontratua. Ez dut uste asko begixo jarretxuko tenik futbolia jolaste. Ondo nau, disfrutetan dut, baina batzenean denbora da, eta isa esan ontxe asko nabil disfrutetan, baina ez dut uste urte asko begixo jarretxuko tenik. Eta oingoz bai, beste urte bat oin galdetzen moztazu, urroko urtea hemen jarraitzeko asuma dauke. Eta gero ez dakigu zebertatu baina normalena da arrasetra dutetzian. Oso ondo, Mikel, ja bukaketan fateko, hemen tarte bat erai du Debagoiendarrak mundutik tarte hau, zeurekin horren baitan nabile barriketan. Zer da ditzozu, ez dakit Debagoiendarrak munduan ziar dabitzen Debagoiendarrekin kontaktuan jarteko tartetxo hau? Kuriosu da kaintzau jaten eta horregaitxik onartu nauen, ez? Azkenien guai da, azkenien beste herrialde bat gerturatzeko modu bat da, ez? Eta amendik norbaitzeko uste ikusi azkenin urtitan, jakin deixen behar biziri jarraitzatela, eta ondo, ez? Baina bai, egisa esan guai dau eta zerbait berrixe ikasten dugu beti beste herrialde bat zutatik, ez? Así que guai, ondo petu da. Oso ondo, Mikel, eskerrik asko danatik eta zeure esperientzian berri emutiatik, segi holaxe eta futbolaz gozatzen, aldozun bitartia mentzet, eta izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko danatik. Vale? Ondo segi.